Googleeko bilaketa arrun batekin jakin daiteke bide frantsesa dela bide ibiliena, baina nork ezagutzen du iparraldeko bidea? Orain azalduko dugu bide honen historia. Santiago apostolua Galiziako Errenutik ibili zen predikatzen, baina Jerusalemera itzundi behar izan zen, bertan enperadoreak zuen eta Galiziara bueltatu zuten bere gorpua. Bere gorpua aurkitu ondoren, erromesaldiak hasi ziren bere hilobira. Santiago ohoratzeko. Une hartatik hona, milaka erromes egon dira. Donejako bide desberdinak daude penintsulara osoan zehar. Horien artean ezagunenak, bide frantsesa eta bide portugaldarra dira, baina hemendik igarotzen dena iparraldeko bidea da, denetatik gogorrena. Irunen hasi eta Santiago de Compostela katedralean amaitzen da. Guztira 35 etapa ditu eta 816,6 kilometro dira. Bidean zehar hainbat monumentu eta paisaia eder ikusten dira. Donejako bideak oso eragin onuragarria du herri euskaldunetan. Turismo jasangarria sustatzen du. Tokiko ekonomia bultzatuz, abegi onaz, gastronomiaz eta artisau produktuez gozatzen duten erromesen etorrerarekin. Gainera, kultur ondarea bizi berritzen du, eliza eta monumentu askok zaintza berezia jasotzen baitituzte. Kulturtruke horrek herritarrak aberastu egiten ditu, munduko beste pertsonekin konektatzea. Tokiko tradizioekiko harrotasuna indartuz. Orain, elkarrizketatxo batzuk egitera. Guazen! Why did you decide to do Camino Santiago? Well, I am religious and spiritual, but I'm still kind of like figuring out my own path. Yeah. And this long walk, just kind of like by myself, has enabled me to really like connect with God, basically. And anything about you, like Well, my name is Fern, and I'm from the United States. I'm from a state called Vermont, which very few people know. But yeah, and I'm just taking some time off. Pourquoi tu as le temps de faire le chemin? Pourquoi j'ai fait le chemin? Parce que ça m'apporte beaucoup. Ça me laisse le temps de réfléchir, prendre le temps, laisser le temps, en fait, être la chose la plus essentielle qui soit dans la journée. Et d'où tu viens? Alors, je viens de France, j'habite à Avignon, et j'ai fait déjà le chemin en France. Et là, je viens de commencer le chemin à Saint-Jean-de-Luz, dans le pays de Basque français. Et je suis parti mardi, on est dimanche. Et là, je vais aller au bout, à Saint-Jacques-de-Compostelle. Et même après, jusqu'à Fisterra. Voilà, pour faire le chemin complet. Et puis, c'est quand même un défi. zer bultzatu zintuen Donejako bidea egitera? Ba, egia esan, ondala 25 urte izan zan, eta lagun bat etorri zaten esaten, engo Santiago bidea, eta nanik esan eban, bai, zen eri olako abenturak eta gustatzen zaten da, interesgarria bitzatzen zaten. Nola aldatu da zure bizitzako ikuspegia bidearen ondoren? Jo, ba, egiz esan, asko ikutu ustan, O momentuan azten ase akordaten eta bertan momentuan asko. Eta aldatu bizizia izatein, baina igual ikuspuntua eta bizizia tranquilo hartun eta azken finean ez da hola eser gure esku eta magiko aldela izan, bai. Gutxi gora bera, zenbat erramez egin guretzeko ziren? Ez dakitxolan esaten, baina 100 bat lagun batera bide bardina etxen, bai, hau da, igual guazten ginean harintxuo, eta beste batzu beran ditxuo, baina beti edo bazkaltzeko edo loetxeko beti topat egin din bardina. Eta horrengoko etapame bai, bardina. Baina 100 bat, bai. Nengoak ziren etortzen ziren erromesak, gehien bat zer egitutakoak? Ba,
guk egiz esan, akordenaz, garitanuk eguazela, kadixekuak, ba eguazan, frantzesak, baina sirian asko, niri jaten zuerta kanpoko jente asko. Gazteak bidea egitera bultzatuko zenituzke, zergatik? Ba bai. Gazteak, nagusiak, aldaben guztiak, kostakitz, ba nitzako oso esperientzio nahi izan zelako. Bueno, zergatik operatu zenuen Done Jakue bideko arduraduna izatea? Ni oindala 9 bat urte, hasi nintzen Marginexenengo udaldien parte hartzen. Eta orduan laguntzituko jaten gai ezberdinetan eta bat izan turismoko gaixe. Eta hor, hasi ginen 9 urte, Marginexenen konturetu ginen hasi ginela berez herri mailan jende pilo bat hurbiltzen. Eta orduan ipini izan gendun martxan, albergian kontu hau. Orduan enbiarri izan gendun, webgune bat sortu, esku horri batzuken, herriko planuen, hau da, herriko informazio turistikoe pizkatzu bat jende horreri eskure jartzeko moduek landu gendu zen. Urtean gutxi bila berazuen eta erromeiz etortzen dira. Gu daukoguz, azkenengo datu egin 2024kuek, eta 2024en orotara albergia zabalik egon dan hilabetietan 7.165 erromesek pasaura begaba bertan. Etortzen diren erromesak zein adinitarteko dira eta nongoak dira? Espaini mailakoek izango litzak ez disa 2.000 eta beste 5.200 dieia Espainetik kanpokoek. Gehixen animeten dienak die 20 eta 30 urte bitxartekuek eta urrengoek izango litzakez jubilauek edo lana lagaten da benien 60 urtetik eta 70 Urteak egitea erromeiz kopurua handitu, txikitu edo berek jarraitzen duela esango zenuke? Tendentzixe argixe da eta tendentzixe zen dago igotzeko tendentzixen dagoela. Daturik altuenak daukoguz justu COVID aurreko urtien, 2019 urtien, zigaz 2005 gora, baina ostien barriro azten da gorako tendentzixeaz. 1.000 pertsona gehixau bi urtetan. Nola uste duzu Done Jakue bideak laguntzen diola herriari? Markinai bereziki laguntzen dutze, dalako etapa debatik datorren etapan amaieri, baina inguruen beste herri txikixetak eta komertzixuek eta alan erolan ikutzen da bez. Eta herri moduen asko nabaritzen da. Asko nabaritzen da tentzau idozue, bertoko herri txarra, abuztuen oporretan kanpora guten dana. Orduan, klaro, euren erosketak eta euren kontsumorako daukien baliabide herrixen, eurek eskertzen dabe. Aportatzen dozkuena, ekonomiantzako oso gokixe da, bizixe moten dago eta presentzi hori dauki ekintzatan, eta gero, ez da jende bat, jende asko izan arren ez da jende bat arazue sortzen da bezala herrixen. Orduan, guretzako oso positibo.